Kaixo lagunok! Gaur Tximeleta Gelakoek Egipto taldea blogan sartu ditugun sarrerari buruz hitz egingo dizugu. Espero dugu gustatzea. Nik tigreen gauzak hitz egingo dut. Tigreak sabanan bizitzen dira eta haragijaleak dira. Oso ondo kamuflatzen dira eta niretzat animal polit bat da. Ni pandei buruz hitz egingo dizuet. Pandak Txinan bizi dira. Txinako animali bat da eta bambu dauden tokietan bizi dira. Niretzat animali politena da. Nik Star Warseri buruz hitz egingo dut. Niri pelikulak asko gustatzen zaizkit. Eta pelikula hori gehiena gustatzen zaidana da. Pertsonaiezko daude eta batzuk bat baino gehiago izan behar dute. Ni James seri buruz hitz egingo dut. James oberena da eta bi urrezko bota ditu. Jamesek Madrilean jokatzen du eta oso ona da. Ni Messiri buruz hitz egingo dizuet. Messi niri gustatzen zaidan jokalaria da. Bost baloi urrezkoa ditu, azkarrena da eta asko gustatzen zait. Gure sarrerak ikusi nahi badituzu, sartu gure gelako blogean. Tximeletaekintza.blogspot.com